Sería el cielo de la última. Azken egunetan Bartzelonan urtero bezala Mobile World Congress ospatu da 2025ko edizio hau eta saiakera egin dugu ikusten ze gertatu den, ze aurkeztu den, gauza interesgarri batzuk egon dira, batez ere hitzaldien ataletan eta bar, baino hardware berriei buruz, mugikor berriei buruz eta teknologia berri buruz gutxi ikusi dugu, eta egia gainera emozioa orain arteko sortzen zigun kontu hori ekitaldi hau ja desagertu dela, eta ja ez dugu ikusten horrelako teknologia eta diseinu iraultzaileak. Egia da, adibidez, hiru satitan tolesten den mugikor bat agertu dela, edo inalambrikoki konektatzen den objektibo bat mugikor batera agertu dela ere, edo bitan tolesten den portatil bat, pantalla bikoitza daukan ordenagailu bat aurkeztu dela, baina arazo hori izan da, interesgarri iraultzaile, Xiaomik zuzenean ez du mugikorrik aurkeztu eta kotxe bat aurkeztu, autodeportibo bat. Claro, hau guztia jarri eta Mobile World Congress deitzen den ekitaldi batean gu ez dugu oso argi ikusi. Dena den, gauza gehiago gertatu dira teknologiaren arloan azken egunetan, horiek guztiak komentatuko ditugu. Eta esan bezala teknologiari buruzko kontu horiek guztiak komentatzeko, gainera nahiko, nahiko gauza izan ditugu hainbat kontu komentatzeko, bai enpresetan aldaketak, bai legalki polemiko izan leiken kontu batzuk, baina hori guztia komentatzeko gaude hemen. Nire burua inoiz ez dut aurkezten, beraz, Borja Arbosa, Arratsaldeon Inigo Sendino. Oso ondo. Horrela igo dugu hemendik aurrera, orden pizkat jartzeko eta jakiteko zeintzukaren eta zeri buruz itzengo dugun. Suposatzen dut nire lehenengo iruzkinarekin guztiz adoz, ezta? Ez guztiz. Ez guztiz? Zergatik kotxe bat ezin duzu konsideratu mobile, mugikorra da. Italieraz ez da, la donna è mobile. Claro, l'automóvil ere piubelo, oso ondo, baina ez. Esan nahi dut, Mobile World Congress... Automobile World Congress. Pizkat zorrotzago jarriko... Automobile World Congress. Pizkat zorrotzago jarriko dizut. GSM, hau da, telefono mugikorren estandarra egiten duen enpresak antolatzen duen ekitaldia da. Suposatzen dut, Xiaomiren autori mugikor bat barruan izango duela. Android Auto. Android Auto. Jartzen diogu Android Auto eta bestean hori zen, eta Apple CarPlay. CarPlay, eta jazta. Gainera, zin bat dauka hor bere eguneraketak egiteko. Daka sistema operatibo eta mugitzen da, zer gehiago nahi duzu. Ja, macho maitia, ezin du, gehiago.
En fin, horretaz aparte, ados. Bai. Perfecto. Orduan, gaurko, zeri buruz itetea nahi duz? Bueno, lehenik eta behin, konfirmatu behar dugu, ofizialki, La Ligak ez digula ezer bidali. Hau da... Niri ez. Susmori geneukan esan ez, bueno, ni buruz hitz egiten agian, burofax bat jasoko dugu, ez da agertu. Orduan, ez dugu rektifikaziorik egin behar, eta La Ligako modei buruz hitz egiten jarraituko dugu. Egia da, ez direla gauza gehiago gertatu, azken finean, azken liga jornadetan berdin-berdina gertatu da, goiz-goizetik blokeatzen ari dituzte IP helbide batzuk, gehienak Cloudflare sistemakoak, eta, egia da, ekitaldi, elkarte batek, urtero segurtasun ekitaldi bat antolatzen duena, mugimendu batzuk egin ditu legalki esateko epaitegi baten aurrean frogatzeko La Ligako mugimendu hauek ez direla proportzionalak beste hirugarren pertsonei kaltetzen dielako. Azkenean zela hor autoetan eta sententzietan jartzen zen premisa hori. Hau da, ez kaltetzea beste enpresa, webgune eta barri. Eta mugimendu denutze bat aurkeztu dute hori demostratzeko eta demostratzeko telefonikak egiten ari duen, telefonika eta La Ligak egiten ari duena eta digik baita ez dela proportzionala eta beste modu batean egin behar dutela. Horretaz aparte, ez dau gehiagorik arlo horretan. Ez, arlo horretan ez, baina dirudienez La Ligak baita ere kaltetu du beste pertsona batzuk, konkretuki futboleko partida bat sarrera erosi dutenentzat. Egia da. Horri buruz, Espainiako datu babesarako agentziak €1.000.000 isuna jarri dio La Ligari estadioetako sarbideetan salen datu biometrikoak beharrez bezala erabiltzeagatik, batez ere aurpegia ezagutzeko sistemak eta atzmarkek. Ez dutelako betetzen datuak babesteko erreglamendu orokorrak eskatutako bermeak. Proportzionaltasun printzipioari dagokienez bereziki. Proportzionaltasunarekin La Ligak arazo bat dauka, Bai. Azken finean, pizkat entzuleak kokatzeko duela ja programa batzuk komentatu genuen lan eremutan fitxaje biometrikoa egitea ilegal bezala hartu zen justu kontu berdin hau kontuan hartuta, proportzionaltasunaren kontua, eta azken finean honen mamia da biometrikoki egiten den kontrola ez biometrikoki egin ahal bada horrela egin behar dela. Hau da, kontu biometrikoak erabili behar direla bakarrik beste modu bat ez dagoenean. Eta horrela esaten dugu erreglamenduak. Orduan, claro, datu biometrikoak jasotzea estadioetan konprobatu alduzunean pertsona baten identifikazioa benenanarekin adibidez, guztiz ez proportzionala dela dio baina sistema automatikoak azkenean zer egiten du, pertsona batek ez kontratatzea hori egiteko. Claro. Gainera beste kontutxo bat dago hemen, sistema honi buruz konkretuki La Ligak dio, rekurtsoa jarriko duela, argudiatuz sistema horren kudeaketa Kirol Kontseilu Gorenak onartu zuela, eso no es eximente, hau da, Kirol Kontseilu Gorenak aprobatu leike lege baten kontra doan kontu bat haien jakin gabe, porque, en fin, la ignorancia es muy atrevida, orduan, esan nahi dut, ez da, esateko, eske, claro, beste organismo bat onartu badu, pues bueno. Eta bestetik, esaten dute, La Ligak ez dela tratamenduaren legezko arduradunak klubek kudeatzen dutelako datu hauek. Pizkat testu inguru jartzeko eta ja nire txapa bukatzeko. Inoiz, joan bazarete
estadio batera, futbol estadio batera, eta ikusi duzue nola sartzen diren ikusleak partida bat baino lehen, ikusiko duzue horrelako torno batzuk daudela, sarrera eskaneatzeko eta bar, eta torno hietan jartzen du gainera nahiko handi La Ligako logoa. Bai. Orduan, suposatzen dugu, ni bakarrik ikusiz, suposatzen dut, aparatoiek izango direla La Ligakoak. Hau da, bestelako partiduak egiten direnean, makina horiek ez dira erabiltzen. Orduan... Bai, baina... baina... kontrargudioa emango dizut, Inigo. Baina, utziazu argudioa bukatzen. Orduan, suposatzen dut, makina horiekin jasotako datuak, La Ligak kudeatuko dituela. Beste kontu bat da, hori uniformeki onartu dela, eta klub guztiek onartu dutela horrela egitea, eta klub guztientzat berdin izatea. Baina La Ligak esatea, hau ez da nire kontua, bakendu logotipo hori, hortik, jo que se. Beitu, zu... Kontrargudioa. Azkenean hitz klabe bat erabili duzu legean esaten den tratamenduaren arduraduna. Nor da datuen tratamenduaren arduraduna? Pertsona hoiek, fisiko edo juridiko, kasu honetan La Liga juridiko dela, izango da arduraduna, horregatik esaten duelako hitza, zer eta nola eta ze moduan, eta noski legea betez, kudeatzen dira pertsonak ematen dituzten datu pertsonalak. Hori ez du hardwarearekin zer ikusirik. Hau da, azkenean hardware, software pizka bat esanez. Ni adibidez, nire lanean, ordenagailu hau, ez da ikusiko, baina bueno, imaginatzen duzue, logo bat dauka. Apeleko logoa, haber ikusten. Esan dezakegu Apple dela nire bulegoaren datu tratamenduaren arduraduna? Ez, erabiltzen dut bakarrik, eta imaginatu, ni, hau, erosi dut, baina imaginatu rentin bat dela, Apple ateratzen duela rentin, ez du ezagutzen egiten dutela, baina, uste dut ez. Bueno, imaginatu, Apple ateratzen duela rentin bat beren ordenagailoa, da, beren ordenagailoa beren jabeak dira, eta zu bakarrik, ordaintzen duzu alquiler bat, vale. Orduan, beraiek dira ez, hau da, zer egiten du La Liga? La Ligak, zuk esan duzun bezala, jabetza dauka tornoetan, instalatzen ditu tornoak futbol zelaietan, futbol zelaiak, beitu, gehiengoak ez dira kluben jabetzak. Hau da, gehiengoak dira publikoak. Hau da, eta gero nor kudeatzen du softwarea? Nor jasotzen ditu datu hoiek, zuk futbol partidu baten sarrera, hau da, zu jun zaitez, San Mamesera, edo Anoetara, edo Mendizorrotzara, erosi sarrera bat, nori ematen diozu dirua, eta gero sarrera hori zure datuak hor badaude, edo zu hori imaginatzen dut sarrera hori nominala dela, da zure izena bizenak dauzkala, eta emango duzu zure zuk esan duzun bezala, ez? Aurpegia edo ze gehiago atzmarka. Vale. Hori registratzen dute eta zuzartzerakoan software bat instalatuta eta kudeatzen dute, imaginatzen dute, ni hau ez dakit. Beraiek La Liga esaten du klubek hori egiten dutela. Oso ondo, imagina dezakegu, vale? Orduan, klub bakoitzak software batekin baita ere alokatu aldute, software azkenean ez da jabetza bat, edo imaginatzen dut La Ligak emango duela, edo La Ligak zentralizatu bezala lortuko du kontratu bat klub guztientzako. Claro, es que hor dago gakoa egia esan da. Zein da, hori... La Liga da hornitzailea baita ere softwaren arloan? Claro, hori da galdera. La Liga bakarrik hornitzailea da, bakarrik hornitzailea da, ondo, baino La Ligaren sistemetan tratamenduren bat, edo aldaketaren bat, edo egokitzeren bat egiten bada, ja pasatzen dugu ardura beste entitate bati. Egia da, adibidez, Atletikeko sarrerak erosteko, joaten zara, webgune batera dela tickets.atletic-club.eus,
gainera Cloudflarerekin eta Alavesen eta Realan nahi duzuna, hau da, bakoitzak bere sistema dauka. Bakoitzak bere sistema dauka sarrerak erosteko. Claro, gero hori behin sarrera erosita, datuak pasatzen badira La Ligako sistema batera, tornoietan erabiltzeko, eta hor batzen da zure datu pertsonala datu biometrikoarekin, hor ja zalantzan egon gaitezke. Bai. Eta beste kontu bat egon leike, dela sistema hauek klubek erabiltzea haiek nahi gabe, imposatuta. Hori da. Izan leike. Orduan, klaro, zua beste pertsona fisiko edo juridiko bati arduradun egiten diozu berak nahi gabe, kuestionable. Hori ikusi beharko da, bai, ze kapazitatea edo ze aukera daukate klubak, zuk esan duzun bezala, pertsona bat jartzeko tornoetan, eta ez erabiltzeko sistema hauek. Eta erabakitzen dute hori, edo klubak egin aldutena da, ez, ni pertsona fisikoa jarriko dut bizitza guztian bezala, eta hor egongo dira ikusten eta konprobatzen hor sartzen diren pertsonak direla sarreretan jartzen dutena. Hori ja ikusko dugu errekurtsoa gogora dezakegu gainean, zu esan hori baino Leon barkatu Inigo, La Liga eta klubak ez direla guztiz entitate banatuak, hau da, La Liga zer da, klubek montatu duten erakunde bat. Baina nor kontrolatzen duen nor. Ja, baina egia da, kontrol hori egon arren, hau da, La Liga egia da, daukan presidentea eta ez dakit ze egitura daukan, baina erabakiak hartzen dituzten pertsonak La Ligan klubek aukeratu dituzte. Orduan, hori egia da. Baita ere egia da horrelako egituretan, hau da, adibidez elkarte batean, uste dut La Liga elkarte bat bezala izan leikela esan dezakegu. Azkenean, junta direktiba bat aukeratzen denean, junta horrek dozein elkartean independentzia bat dauka gauza batzuk kudeatzeko. Orduan, gauza batzuk... Autonomia, independentzia baino autonomia, ondo. Autonomia daukate gauza batzuk erabakitzeko. Orduan, hori bere autonomiaren barruan sartua da, eta ez bada asambladan, entre comillas, erabaki zein da horren ardura. Bueno, nik esan nahi nuena da, La Ligak esaten du klubak egiten dutela, klubak kontra esan aldute La Ligak egiten duela, baina azkenean La Liga edo klubak dena etxean geratzen da. Azkenean norbaitek ordaindu behar du izun hau eta sistema hauek itzali. Milioi bat euroko izuna La Ligai edo 20 banatu. Hori egia da, baina azken finean ikusi behar da zer egiten den, nola egiten den eta ze ardura daukan bakoitzak, eta hori errekurtsoaren bidez suposatzen dut sakonduko dutela eta ikusiko dutela zein den La Ligaren ardura konkretuki. Bueno, Borja, programa jarraitzeko bi bide dauzkat proposatzeko. Batetik, operagaioi buruz hitz egitea, edo bestetik datuen kudeaketari buruz hitz egiten jarraitzea, zuzen nahiago duz. Datuei buruz hitz egiten. Datuei buruz hitz egitea. Vale, hemen daukagu mierdoncito bat, orain arte gainera ez duguna komentatu, uste dut pasaden programan ja presegoena, baina ez dugu komentatu batez ere ez genekielako zehazki zein zen. Ikerketa eginda,
kontatu behar dizuegu, Erresuma Batuko gobernuak Appleri agindu diola bere erabiltzaile guztien odeiko babeskopeak eskuratzeko aukera eman diezaiola. Guztien, hau da, nazionalitatea edozein dela ere. Esto gravísimo. Bai. Eskakizun hori 2016ko ikerketarako boteren legean oinarritzen da, Erresuma Batuko herritarrek fisgoien forua ere esaten diote, eskemenka. Fisgoien forua. Eta mendebaldeko demokrazia bati aukeraik gabeko sarbidea ematea dakar, mundu osoko erabiltzaileen artxibo zifratuetako sarbide masiboa eskatzen baitu. Applek printzipioz esan du hori ezin dela egin. Gainera urteetan defendatu du erabiltzaileen pribautasuna eta erabaki zail baten aurrean daude. Bere konponbidea azkenean izan da ziurrenik litekena dela Erresuma Batuan duten biltegiratze zerbitzu zifratua ezabatzea. Hau da, egiten duten biltegiratze zerbitzu hori, odeian ematen duten leku hori, ez zifratuta egotea Erresuma Batuko erabiltzaileentzako. Bai, baino ez, ni esango nuke Appleren konponbide bakarra Erresuma Batutik ateratzea guztiz dela. Ostras, pizkada radikal. Baina esango du zergatik, zeren beraiek esaten du nazionalitatea ez duela importa. Hau da, zure iPhoneen daukasun akontuari baita ere sartu aldira? Zeren ez da importa nazionalitatea? Claro, baina hori ezin da egin, esan nahi dut. Bai, baina, bueno, nola esan aldiozu ezetz, zu merkatu horren barruan sartuta basaude. Orduan, imaginatu esatu, vale, imaginatzen dut. Ez dut imaginatuko, kontatuko dut historio bat erreala dena eta irakurri dudala. Badakizun orden, segun baietz, Cristiano Ronaldo, futbolaria. Vale, Cristiano Ronaldo, futbola jokatzen jarraitzen du. Uste dut dela Arabia Saudin dagoela jokatzen. Eta, titular bat atera da pasaden astean, zin izan dela jun partidu bat jokatzera Iranen, zeren eta arriskua dago Iranen atxilotzea adulterio. Ostras, vale, baina kontu bat, orduan, gauza bat da herrialde batean baita ere Iranen nola ulertzen den nazioarteko eskubidea beste. Baina, bueno, bere legeak dira eta... Vale, baina nik ulertzen dut zu atxilotuta izatea herrialde batean, herrialde horretan teorikoki egin duzun delitu batengatik, suposatzen dugu Cristiano Ronaldo heldu dela bere bikotearekin, no sé nike Iranen eta partida baino lehen txortan egiten dutela. Perfecto. Estupendo. Delito y a cárcel. Perfecto. Vale. Premisa hori hartuta ondo, baino eske ez gaude plano material fisiko horretan. Erresuma Batuko legea hartuz, orokorrean, tratatu dezakezu, Erresuma Batuan, si acaso dauden pertsonen, ja ez nazionalitate hori daukaten edo ez, si acaso herrialde horretan dauden pertsonen datuak. Haciendo una interpretación muy libre. Muy libre. Ni kontuan hartuko nuke Erresuma Batuan erregistratu diren akontuak edo Googleek egiten duen bezala urte erdi baino gehiago pasatzen baduzu herrialde batean, herrialde horren nazionalitatea jartzen dute zure akonturako legalki. Ondo. Beraiek esaten dute worldwide. Baina eske hori ezin da. Vale, orain imaginatu, bueltatuko gara imaginaziora, vale? Imaginatu, zuzarela Erresuma Batuko epai edo administrazio hori, eta lege hori aplikatu behar duzula, oda, saiatu, Apple esaten badu ez zein izango da zure represalia. Barkaidazu, primer inciso. Zer egin dezakezu? Barkaidazu, eske premisa hori jarri baino lehen, ezin da aplikatu Erresuma Batuan ez dagoen pertsona bati Erresuma Batuko legea. Apple? Bere datuei... A ver. Apple Erresuma Batuan dago?
Bai, baina... Apple dauzka munduan beren zerbitzuak erabiltzen dituzten pertsonen guztien datuak? Guztien ez. Gainera gogoratu dut matiz oso importante bat. Europan, Appleko zerbitzuak Europan... Kasu honetan iCloudi buruz hitz egiten iCloud zerbitzua Europan erabiltzen baduzu, legalki erabiltzen ari duzu Apple Services International ez dakize enpresaren zerbitzuak Irlandan dagoena. Orduan, si acaso, Irlandako gobernuak argumento hori erabili dezake. Eta adibidez estatu batuetan, uste dut Amerika osoan baino, konkretuki estatu batuetan dauden erabiltzaileek erabiltzen dute zerbitzu bat izen berdina daukana, baina haientzat Apple Incorporated kudeatzen duen zerbitzu bat dela. Orduan legalki ez dira zerbitzu berdinak, eta herrialde bakoitzan ardura dauka enpresa ezberdinak. Hau da, Ikean bezala, adibidez, zu Ikeako produktu bat erosten duzunean, Ikeako produktu bat hemen Mexikon, Txilen eta Alemanean, eta resumagatuan produktu berdina da. Baina, irakurtzen badu dituzu etiketak, herrialde bakoitzerako arduradun ezberdina da, enpresa ezberdinak sortu behar dituztelako herrialde bakoitzan arduradun izateko. Orduan, hau guztia kontuan hartuta, si acaso aztertu beharko genuke ze datu dauzkan Applek erresuma batuan. Si acaso. Ez dakit ja Brexit egiten duten haiek ere haien erabiltzaileekin, baina si acaso. Eta beste kontu bat hartuta, ni Espainiako herrietar bezala, en fin, uste dut nire eskubideak urratzen direla beste gobernu bati eman da nire datuak. Si acaso, gobernu. Epaitegi hori... Administrazio edo nahi duzu. Egin behar duena, da, una comisión rogatoria de puta madre, Espainiara bidali, eta san ikertu Espainian Espainiako pertsonani, gainera inoiz, behin, erresuma batuan egondera, aste batez. Osea, kizir, hori ez da, eskubide internazionalan orokorrean me corregirás, ez da bidea horrelako gauzak egiteko. Zu ezin duzu a la buena de Dios hartu beste herrialde baten herritarren datuak. Badakizu nor dagoen ado zurekin, Inigo? Donald Trump. Bai. Tócate los cojones. Bai. Gainera, zergatik Donald Trump egon behar da ados nirekin, ez dut ulertzen. Bueno, The Spectator egunkari Britaniarri eskainitako elkarrezketa batean, zifratzearen aurkako legediari buruz galditu zioten Donald Trumpi, eta Trumpek esan du, Keir Starmer, lehenengo ministroa, erresuma batuko lehenengo ministroari, esan diola, erresuma batuak ezin duela hau egin, sinestezina dela, eta Txinarekin entzuten den zerbait dela hori. Zergatik kontatzen du, gainera, Txinarekin zerikusia dauka, zeren TikTok, precisamente, askotan esan dugu, TikTok dela enpresa, kasu honetan ByteDance dela kudeatzen duen enpresak, eta zein da beti leporatzen dioten arriskua TikTokekin? Datuak kudeatzen dituela Txinan. Eta Txinako gobernuak edo zein momentuan eskatu aldiola. Claro, orduan, horregatik dago lehen komentatu dugun datuak babesteko erreglamendu orokorra beste batzuen artean Europan bai. Horrelako gauzak ez gertatzeko. Europar batasunean, ez erresuma batuan. Ja, baina uste dut erreglamendu hori heldu zela Brexit baino lehen. Bai. Por cierto, orduan... baina hori ja aldatu dezakete. Ja, aldatu dezakete, baina suposatuko dugu, por suponer, ez dutela lege hori aldatu, eta edo ez dutela sakonki aldatu, orduan, suposatu dezakegu, en general, direla eskubide berdinak erresuma batuko herritarrentzat. Inigo, ez duzu nire galdera erantzun. Sí. Berriro ere, imaginazio ariketa bat egingo dugu. Imaginatuko dugu legea, erresuma batuko legea, ondo dagoela,
Ez dagoela ondo, porque Imaginatuko no pueden dugu. legislar para todo el mundo, porque Vale. no son todo el mundo, no son Ok. la puta colonia de los cojones. Ok. Barkatu. Vale. Bueno, a Inigoren ver, haserre alde batera. Claro, es que los Erantzun bat nahi dut, Inigo. coloniales, Imaginatuko dugu lege hori ondo dagoela edo gutxienez erresuma batuko inor ukatzen ez duela, Vale. aplikatu nahi dutela, Vale. zuzara Apple, eskatzen dizute datuak, esaten duzu ezinezkoa dela, Vale. Eta zer da hurrengo pausua? Zein da hurrengo pausua? Zer egingo du, a ver qué haces ahora? Zer egingo du erresuma batuak Apple'i behartzeko edo pizka bat iritzi aldatzeko. Beraiek pentsatzen badute, pentsatzen duten bezala, hau da, zuk nahi dituzun argudioak bota aldutuzun paper batean, baina azkenean beraiek pentsatu aldute, mentiruzkos atados con piedra, tienen los datos, dámelos. Zein da hurrengo pausua? Isunak? Enpresaren itxierak? Erresuma batuko gobernurako Enpresa bat ezin dute atxilotu, baina bai itxi edo isunak jarri. Bai. Orduan zure azkenengo mugimendua izango da rentagarriaz bada Apple erresuma batuan itxi eta pakasa. Bai. Horregatik esan dut hasieran. Hori egia da izan leikela, baina suposatzen dut hori gertatu baina, claro, Apple iztea erresuma batuan suposatzen du ez direla iPhone gehiagorik salduko, ez bere garantia beteko, ez bere zerbitzuak emango, ezer, Appleekin erlazioa daukan guztia desagertuko da. Bermeen kontua agian bizpair urtez mantendu beharko dute beste enpresa baten bidez hori egin leikela, baina online ematen diren zerbitzuak erresuma batuan izten dira. Eta punto. Hombre... Eta horre irekitzen ditu beste ateak, azkenean Apple ez da bakarra hor kudeatzen dituena erabiltzaileen datuak. Hau da, jungo dira Googleen atera eta beste enprese Microsoft eta nahi duzun guztiak hor jotzera kontu berdinarekin? Beste guztiak, por cierto, berdin egiten dutera. Hau da, zerbitzu digitalak Googleen kasuan Irlandatik ematen dira, Microsoften kasuan ez du gogoratzen, baina horrelako zerbait, eta gero zerbitzu oso espezifiko batzuk lege konkretu lokal oso espezifiko batzuk bete behar direnak, herrialde bakoitzatik ematen dira. Eta bigarren galdera, geratuko da enpresa bat erresuma batuan zerbitzu hori emanez lege hori betez? Geratuko da, claro, hau beste... Apple azkenean munduan zehar saltzen du eta erresuma batua, bueno, merkatu interesgarria, baina nos piramos y se acabó. Claro, baina hor... Erresuma batuak nahi du... Hor dagoen... Erresuma batuak nahi du Apple kanporatzea. Hori da beste kontuak. Bueno. Beste herrialdetan Appleek egia da ez duela hainbat zerbitzu edo zerbitzurik ere ez ematen lege... Zein da alternatiba, Inigo? Apple esatea esetz eta guk esatea... Vale. Apple suposatzen dut... Hau da, esfortzu demostrazio bat. Claro, hau da, esto es un pulso, claro, hombre, claro, baina betidanik, erresuma batuek orain dauzka, Europar Batasunak zituen egoera berdinak. Orain autonomoak direnez eta independenteak direnez lehen horrelako mobidak Europar Batasunak kudeatzen zituen, baina orain zu kudeatu behar duzu horrelako mobidak que las empresas pasan de ti, baina horrela da gauza. Orduan, segiten du Europar Batasunak isunak jarri, ez badiete kasurik egiten, isun gehiago jarri. Zer egin dezaket, ez que ezin dute egin gehiago. Isun gehiago jarri, eta kasu batzuetan itxierak, uste dut ez ditugula itxierak. Zu esan duzu, Appleek ezin du beste gauza bat egin, ni imaginatzen dut ezin duela beste gauza bat egin, azkenean Apple saldu du pribautasuna beren piramidaren goialdean. Hau da, zergatik aukeratu Apple eta zergatik ordaindu Appleek eskatzen duena. Zure datuak beti izango direlako zureak, ez? Tranqui es un iPhone. Orduan, baina hau da, ze alternatiba dauka erresuma batuko gobernuak
ideia honekin jarraitzeko. Agian pizka bat hor bota dute bomba eta ber zer gertatzen den, eta pizka bat bakarrik pizka bat ez dakit ikusteko, baina ez daukate intentzio errealak. Soinua egiteko, baina hori izan leikela baita zaratazko eta bueno. Agian. Bilatzen saiatzen nahi saber zein den erresuma batuan nork ematen dituen zerbitzuak eta bar, ez dut horrela korrika eta preseka ez dut topatu. Baina hori ere begira leike. A ber, erresuma batuan sortu baduten beste entitate bat edo ze egin duten konkretuki. Baina bueno, horretan da kontua. En fin, bonito hor dago, ezin dugu gehiago esan. Begira, inpresi buruz hitzein da ere oso motz komentatu dezakegu, azkenean ez daukalako gehiagorik, Spotify azkenean blokeatu dituela hainbat milaka eta milaka kontu, baino batez ere nola erabiltzen zituzten APK batzuk, programa batzuk, bere aplikazioaren bertsio batzuk Spotify Premium doainik izateko. Hau da, azkenean mugimendu bat egin dute pirateria ekiditeko, eta horren ondorioz APK horiek ja ezin dira erabilit, eta kasu batzuetan erabiltzaileen akontuak ere blokeatu dituzte. Azken finean pizkal limite bat jartzeko, hau da, nahiko famatu eta nahiko ezaguna zen hau zela jauja, eta esan dute hasta aquí muchacho, ez? Jo que sé, ondo, ez? Bai, esan dezakegu pizka bat aste honen meme baino gehiago izan dela, sare sozialetan pertsona askok komentatu dutelako, bai. eta batzuk hasta asistentzia teknikoa bilatzen, plan de, venga, nola konpondu dezakegu hori, non dago APK berria? Askok esan dute, beitu, hartuko dut hilabeteko arpidetza doainik, eta bitartean itxarongo dut, urrengo APK agertzen den arte. Agertuko da, ziur. Osea, azkenean erabiltzen duten sistemaren... Hala ere, esango du gauza bat, kontuz deskargatzen duzunarekin. Claro, hori da lehenengo kontua. Jende askok, eta asko, hau da, milioika kontatzen dira APK hau erabiltzen dituztenak, eta ez dakizu ze daukan APK merkatu, maltzurrerako merkatu horrekin, beitu ze puska egin dezaken malware daukan APK bat. Oda, kontuz ibili. Bai. Batez ere kontuz ibili segurtasun arloan, gero ja, zerbitzua legal edo pirata erabili nahi baduzue, edo zuen abesti propioak jeitzi eta jo que se, zuen Spotify propioa egin, hori ja beste kontua da. Batzuk esan dute hori sare sozialetan. 4.000 abesti nik deskargatuko ditut berriro eta sartuko ditut MP3 batean edo nire reproduktorean eta palante. iPodekin egiten zen bezala. Bai. Eta epoka horretan musika kontsumitzen genuen, arazo barik. Atzera bueltatzen ari gara pizka bat, denborarekin. Arpidetzak agertu zirenetik ona... Arlo horretan, bai, egia da, eske azkenean, adibidez, Amazonen kasuan, Prime Videon arpidetza izan da ere, uste dut estatu batuetan aukera bat dago ordaintzeko iragarkiak kentzeko, baina Europan uste dut ezetz, orduan, ordaintzen duzu Amazon Prime Video izateko, eta gainera iragarkiak ikusi behar dituzu. Horretarako ez dut Amazon Prime ordaintzen, eta Amazoneko seriak pirata jeisten ditut, iragarkirik gabe. Topo por saco. Betidanik gertatu den berdina. Arazoa berdina da. Eta konponbideak berdinak izaten ari dira. Orduan bai, atzerakagoaz. Hori horrela da.
Oso labur, komentatu dezakegu, niri pertsonalki oso interesgarri iruditzen zait kontu bat dela, aldaketak egoten ari direla telefonikan, Jose María Álvarez Payete kendu dute presidente kargutik eta jarri dute Mark Murtra deitzen den pertsona bat, eta horrekin normala den bezala presidenteak bizkat aukeratzen ditu bere kontseilua eta divisio bakoitzaren presidenteak. Orduan, aldaketa horietan gaude, adibidez Ángel Vila zela kontseilari delegatua aldatuko dute eta Emilio Gallo jarriko dute, adibidez baita Movistar Pluseko telebistaren arloan orain arte Sergio Osle zegoen eta Javier de Paz hartuko du zuzendaritza hori, eta batez ere niri interesatzen zaidan kasu nabarmenena da Txema Alonso, Chief Technology Officer zena, aldatuko dutela ere, bere lekuan Sebas Muriel egongo dena. Aldaketa gehiago daude, baino Txema Alonsoren kasua interesgarri, berezik interesgarri iruditzen zait, batez ere bere itxura publikoa izan dela, eta hau da, Txema Alonso ikusi duzue hainbat eta hainbat lekutan, Hormigueron adibidez egon zen uste dut denboraldi batean edo bi denboraldietan noiz behinka segurtasunari buruz hitz egiten. Bai, hacker bat bezala aurkezten zuten. Hacker bat bezala aurkezten du bere burua, gainera direktibo bat izan arren, ez du traje erabiltzen eta rollo Zelensky antisistema eta la movida, oso ondo, baina hori azkenean ez du bere lanaren ezer esaten. Bere lanaren zerbait esaten duena parte batetik izan leike divulgazio lan hori nola egiten zuen eta ze kontatzen zuen, niretzat pertsonalki nahiko arraro kasu batzutan, izena izan leike asusta viejas, egia da. Hada, suste zenuen marketing asko zegoela bere itxuraren atzean. Hori da, azken finean, egia da, segurtasun arazoak izan leikela hainbat arlotan, eta, erne egon behar garela, orokorrean segurtasunari arlo guztietan, baino egia da ere ez dela hain erreza beste pertsona baten mugikor batean sartzea edo gailu batean sartzea edo datuak hartzea, eta normalean gainera Euskal Digitalen noizbenka Euskal Hack elkartearekin hitz egiten dugu, eta hitz egiten dugun gairik importantea da ingenieritza soziala, hau da pertsonari berari datuak hartzea berak kontatzen dizkizulako, ez bere telefonoan sartu zarelako tabar, malguarra badago ere, egia da, baina estafak egiteko, hau da, dirua eskuratzeko normalean erabiltzen diren bideak dira ingenieritza soziala. Orduan, claro, beste kontu batzuk horrela magia negra bezala aurkestea, en fin, poco pereza. Bai, bueno, agian bizka pelikulero, baina bueno... Claro, baina horretaz aparte, bere lanari buruz hitz egiten badugu, bi kontu daude. Alde batetik, bera aurkeztu zuela bere burua telefonikan esanez bilakatu nahi zuela enpresa, gainera enpresa erraldoia dela, data-centric enpresa batean, data-driven decisions hartzeko. ¿Qué mierda me estás contando? Se da, enpresa batean datua soinarritutako erabakiak hartzea. Zein enpresan ez dira datuekin erabakiak hartzen. Batzutan, datuetaz aparte beste erabakiak daude, baina egia da, edozein aldaketa, edozein mugimendu egiteko, datuak behar direla enpresetan, eta enpresa handietan ez dira aldaketak egiten a la buena de Dios. Orduan, data-centric enpresa bat izatea eta data-driven decisions hartzea, esto es más humo todavía. Eta gainera,
begiratuta bere arloan ze egin duten, ziurrenik publikoki ikusi diren bi kontu nabarmenenak izan dira aura, ahots asistente bat izan zena, eta Movistar Home bateratu nahi zuela aura eta beste gauza batzuk smart home bat egiteko, pantalla oso itxuraso batekin eta bar, baino komertzialki ez dute horrelako eraginik izan. Baita ere normala den bezala, operagailu batek egiten badu ahots asistente bat eta zer, eta bere bezeroei ematen die edo beste pertsonek ere erabili aldute, ze gertatzen, eta en fin, sartu direla edo bere arloan zeuden horrelako proiektuak ez dira oso arrakastatzuak izan, batez ere enpresan dien atzean joan direlako. Orduan, bata eta bestea nahaztuta, Txema Alonsoren lana, sin más, nabarmentzeko gutxi. Gustoko dituzu herri kirolak, Inigo? Herri kirolak? Bai. Eta konkretuki aizkolaritza. Gai aldaketa hau zergatik? Ez da gai aldaketa. Zeba? Aizkolari bihurtu zarelako. Hau da, ikusi duzu zuaitza lurrean, hartu duzu aizkorra, zorroztu dutu, eta pa. A ber, ez da, uste ez dela ikosterago izan, baina ala ere egia da bere irudia eta bere pertsona, bere lana, esango genuke, nahiko zarantzan zauela, ja, duela urte asko, eta orokorrean segurtasun arloan Txema Alonso izan zuen irudi oso ona momentu batean, baina ja telefonikan sartu baino lehen, ez ja telefonikan sartuta ja, nite digo, baina telefonikan sartu baino lehen, pertsona batzuk zeuden hor esan ez, ojo, hau ez dela hain simple eta saltzen den irudi hau, edo tiponek saiatu nahi duen irudi hau, ez da hain horrela. Orduan, kritika hau... Deno dakigu hori, ez dela urrea distira dokan guztia. Claro, baina kritika hau posible esan orain eta 2018an, Eta kritika hau ni egingo nuke orain 2018an berdin. Bai, baina egiten duzu orain. Egiten dut orain, baita ere bere izena berrietan dagoelako. Baina 2018an erormigeron agertzen zenean publikoki ez dakit, ez dugu goratzen eta ez dugu artxiboa hartuko, baina uste dut nire pentsamendu hori zela, esatea, cuidao, a ber se esaten ari duen. Agian bueltatzen da orain hormigerora, azaltzeko bere bertzio. Baina egia da ere, horrelako bizpairu figura agertu zirela bere momentuan, Txema Alonso bezala, Pau García Milá, adibidez ere hortik zegoen guru teknologiko horrela erraldoi bezala, eta figurariek ja desagertu dira. Oberako edo txarrerako, pues jo que sé, baino bai, guru teknologiko handiak Espainian bere momentua izan zuten, eta ja, ez daude lehenengo lerro horretan. Hor dago berria eta hor zure iritzia. Eta uste dut berri honekin ja geratzen zaiguna berri eskarren formatuen egin beharko dugula, ez daukagulako beste zerbait. Emaida zuzun txubat berri eskarrak ia prest zeuderako, baino ez guztiz. A ber, konpontzen dugun. Zoritxarrez hoi ez daukagu titulol. Ez daukagu, ze gauza, ez daukagu titulol, hori berria da niretzat, ez dira zu esan, dena den, bai, berreskarrak. Bai? Ez? Ez.
beste segundutxo bat. Titulol... Berri askarrak nahiko geldoak dira. Bai, berri askarrak gaur nahiko geldo. Dena den, titulol zergatik normalea, oza, ze gertatzen da titulolarekin? Horrela, orokorrea. Ba, eskenean pilatzen naiz berri porroi asko irakurtzen, eta ez dut denbora aurkitzeko. Mexiko herrian zein ibilgailu erabili aldiren asteburu honetan ja. A ver, berri askarrek bigarren saiak. Venga. Bai. Ba, bueno. A kapela egiko du, ja. Esan leke baita kapela egitea. Hemen musika dago bai. Ordoa. Venga, sartu alduzu, bai. Bai. Ez dakit nondik datorren musika hau. Venga, berri askarrak, orain bai, Microsoft Skype itxiko du maiatzen eta Teamsekin ordezkatuko du. Bai, Microsoftek 2025ko maiatzaren 5ean itxiko du Skype eta haren ordez Microsoft Teams Free jarriko du. Horrela, erabiltzaileek saioa hasiko dute Teamsen Skypeko kontuekin, txatak eta kontaktuak gordetzeko, transizioak 2 hilabete baino gehiago ematen ditu historia aldatzeko edo esportatzeko eta telefono zenbakietarako deien funtzioak ezabatzea dakar berekin. Ezaugarri horiek garrantzia galdu zuten smartphoneen etorrearekin eta FaceTime, WhatsApp eta Zoom bezalako beste aplikazio batzuekin. Ba, horrela da. Gainera, beste ezaugarri bat zeukaten ikusentzunezko produkzioak egiteko NDI bidez oso interesgarria zena, baina inork ez zuen erabiltzen orduan hor geratu da. Skype, eskerrik asko zure zerbitzuagatik eta betira arte. El Corte Inglesek ziberratake bat jaso du bere bezeroen datuak filtratuta. Bai, azkenengoaz behitu zen bat aldiz kontatu dugu hau. El Corte Inglesek jakinarazi du kanpoko hornitzaile batek baimenik gabeko sarbidea izan zuela bere bezeroen datu pertsonaletara eta horrek identifikazio eta kontaktu informazioa eta erosketa txartelen zenbakiak eragin zituela konpainean, naiz eta ziurtatzen den urratze horrek ez duela ordainketak egiteko edo txartelekin eragiketak egiteko aukerarik ematen. Gertakaria berehala antzeman eta konpondu zen, segurtasun neurri gehigarriak hartu dira eta dagozkion agintariei jakinarazi zaie. Gainera, El Corte Inglés berretzi du ez diela inoiz informazio sentikorrik eskatuko, ala nola pasaitzak edo segurtasun kodeak bezeroei. Galdetzen duzunean zeure buruari zergatik hau saldu nahi duten hauek deitzen didat eta nire datuak dauzkat eta egiten nire izena eta telefono zenbakia, ba hemen diktator, zoritzarrez. Eta Telegram bost aldiz esango dut. Boskoiztu? Boskoiztu. Ez que uste dut hori euskeraz ez dela... Bikoiztu, irukoiztu, laukoiztu, bost aldiz gehiago datu ematen ditu Espainiako poliziak Pavel Durov atxilotu zutenetik Frantzian. Ze kasualitat. Telegramek erabat aldatu du ere pribautasun politika 2022ko abuztuan Frantzian Pavel Durov fundatzailea atxilotu ondoren. Espainiako agintarikiko lankidetzan nabarmenan dituz. Bere gardentasun txostenaren arabera, poliziak eskatuta identifikatuako erabiltzaileen kopurua 85. Izatetik, 2024ko urtarrila eta iraila bitartean 518 izatera igaro zen, urrengo 3 hilabetetan eta horrek agerian uzten du plataformaren jarrera aldaketa. Ese casualitate, de verdad. Que sorpresa. Ez, sorpresaik. Ez, baina bueno, berri ona, azkenean, batera joan behar direlako plataformak eta agintariek eta herrialdeek horrelako delituak, batez ere plataforma horietan gertatzen diren delituak saihesteko edo ikertzeko. Eta Borja, azkena extra bezala, Vodafone bere Starlink propioa sortuko du Europako operagailuei satelite bidezko konexioa emateko. Bai, hori da, Vodafonek AST Space Mobilerekin batera enpresa bat sortuko duela iragarri du. Enpresa horrek 4G eta 5G gailuekin bateragarriak diren zerbitzu satelitalak banatuko dizkie Europako operadore mugikorrei kontinente osoan estaldura eskaintzeko. Satco izeneko
sustatzeko ekimen honen bidez, Europako subiranotasun digitala babestu nahi da, lurreko estazioen sare bat integratuz eta Vodafoneren ingenieritzako esperientzia aprobetxatuz, satelite konektibitatea kudeatzeko, lurreko sareak osatzen dituzten giltza konponbide bat eskutan eskainiz, eta alternatiba bideragarririk gabeko eremuetan estaldura hobetuz, ala nola urruneko eremuetan edo hondamendietan. Ez dakit, Europako subiranotasun digital horri buruz hitz egitea, estatu batuetako enpresa bat hornitzaile bezala hartuta oso zuzena den, baino... Gutxienez, erdi Europarra ja aurrera pauso bat da. Hori egia, baino, aurrera pausoak daude baita ere, zerbitzu normala, lauge, bosge, zerbitzu normala satelite bidez emateko, eta hori oso interesgarri izan leike. Herrialde askotan, Espainian ere, jendea dagoelako hortik herri eta hiri txikietan, konponbide oso interesgarri izan leike. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu, info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Naino sarean zehar 300 zenbat, ja, 400ean iaia gaude, 382 izan da, hau, 8 geratzen zaizkigu denboraldia bukatzeko, 8 gehiago, 400era helduko garelako, baina hori ja, ekainan izango da. Bitartean, Borja Roso, eskerrik asko gurekin berri teknologiko hauek komentatzeagatik. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programan arte. Baita ere eskerrik asko Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan eta ekoizpen lanetan dagoena, eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeak sarean zehar honen emisioa posible egiten dutelako. Gure partetik ezer gehiago, 2 aste barru teknologia gehiago, ordu batez, ordu betez, sarean zehar honetan. Eskerrik asko, agur!